Horretatze egon zan onara etorri naizen artean be. Apaitarako gogo handirik ez dut aurreki, guazen. Etzeko Andreari agurri ilun bat eginda joan ziran eleizaran eskatila biak. Jaunaren aurrean horitzo argitzo bat egoen biztuta. Done Pedroren elizmai gainean argitzari bi erreten. Ilunetan beste elizalde guztia. Horio argitzoaren errainuak jaunaren egotokia apala erakusten eban, argizari biak. Done Pedroren eskuetan egozan urrez apainduruko giltza bakarrik. Donearen irudia etzan agiri eta juntzaren barruan egoan da. O aita San Pedro neuria, azizaren esaten mainazi bere artean. Urrezko giltzak erakusten jakustar, zeru eta lurrean, jaunak emandako eskubidea daukazula esangura bazenzta belegez. Erakutzi egiguzu gaur eskubideri ez dala harimen onerako bakarrik, espada, korputzaren osasunerako bebai. Arrantzalea zinen zube, eta errikuitu zaite gure arrantzaleakaz. Eregi eike zuez jauna nunbaiteko ateak, eta gero, ostia doneak gordeta eguan tokira begira jarraitu eban. Oh, neure jaingoiko handia. Txartu egiten ote dut gizon batzuen bizitzagaitik hain artega egotea? Gaiztakeria ote dut hau? Oi jauna, parkatu egidazu eta egin bedi zure gurari santua. Barru eta kanpoko iluntasunean egon ziren gure gaztebiak, elizan, izil-izilik, zirkinik egin barik, ioian gaineko samintasunaren irudiak egoten diran antzera, elizantzaileak harimenera jo eta gerotzoago ateak itxizitzuan artean.